Ainhoa Lendinez, 40 urte, Elgoibartarra. ETB-ko albistegietan ikusiko zenuen akaso, kazetaria da. Duela 2 urte elkarrizketatu ninduen, Zegama Aizkorriren bezperan. Telebistaren boterea. Lasterketan, horren ama Zegamarra da, entzun nion bati esaten nigatik. Mendizalea ere bada, eta nire ametxetako bat gauzatu berri du. Himalaiatik itzuli berria da Ainhoa, baina ez zuen urtea ondoegi hasi, ebakuntza bat egin zioten, bulto susmagarri bat kentzeko. Bultoa sustoan geratu da soilik, zorionez. Baina gauza txikiek zuloan kateatuta mantentzeko gaitasuna daukate batzuetan. Helburuak laguntzen digute aurrera egiten, zulotik irteteko tresnak dira, nolabait. Horregatik nahi nuen Ainhoarekin hitz egin, berak egin duen bidea ezagutzeko. Menditerapiak lagundu dio, helburu bat bisualizatzeak, eta inguruak ere, noski. Himalaia zuen amets, nik ere bai, 7 urte geratzen zaizkit Himalaiara joateko. Eskerrik asko, Ainhoa. Zure denboraren zatitxo bat emati erren, eta gainera, halako toki polit batean, Karakate tontorrian. Ze modu zitutzen da bat Himalaiatik Karakatera eta Elgoibarrera? Egia esan, bueltatu naiz oso pozik, ze gogoan akan, konturatzen zera, batzutan esaten dute, urrutira joan behar gera konturatzeko hemen zer dakagun baloratzeko. Ez da inoiz izan nire kasua, ze asko baloratzen dut, baina gisa da, han neuala esaten nuala, zenba dakaten etxian, zenba dakaten Euskal Herrixan, eta bueltatu naiz oso pozik. Argalduta, baina hori ere errekuperatzen, eta egisa esan, olako gualdixakin eta hemen Karakate eukita posarren. Hondikan, hangoa asimilatzen, barneratzen, eta arekin buru. Lehen esaten zenduan, politenakin igual gelditzen gerala, edala han egon izana, baina zure penuriak ere pasatu dituzula, ezta? Bai, ni gainera hortarakoen naiz bakarrik honenakin gelditzen, beti akordatzen naiz, indeten karrera bakoitzean edo indeten irtera bakoitzean dakat oso presente ze momentu txar pasa ditudan, eta gaina gustatzen zaite hori gogoratzea, eta hemen ere hola izan da. Oso politxea izan da, lekua ikusgarrixa, baina igoerako 2 egunetan gaizki pasau nuan, alturak oso fuerte eman zian, eta momentu batzutan egon nintzen atzera itxeko, pentsatzen ezinean. Azkenean 6.500 metroko altura, oso egun gutxitan aklimatau dugu, eguraldi txarra zaban iragarrita, orduan horre pare bat egun aurretik ja ziginan erabakin behar genula ikusten. Edo eguraldi txarrakin saiatu, edo aklimatazioa laburtu eta eguraldi honakin igo. Aukera horren aldein genuen, baina niri golpe derraman zian. Orduan, Markelek esaten zian bezala, perspektiba kontua ere bada, ez? Zertan jartzen dugun gure arreta, da naiz eta gauza negatibo batzuekin ere akordatzen geran batzuetan, positiboak igual, kasu honetan pixkat pixu gehiago dauka? Bai, erabat, positiboa, bestela ez luke kasi zentzurik eukiko, sufritzeko bakarrik ez gera jonten olako erronketara, baina bai, erabat, balantza erabat positiboa da, azteko eta behin 5 lagun jungera eta 5 neska gainera, eta oso ondo moldatu gera, aurrekoan beste elkarrizketa baten esaten nuen, aizpak izango bagina bezala, elkarrez hautzeko aukera eman digu. Ni momenturen baten euki, nire taldeko lagun minenakin gainera momentu tensoren bat, azkenean, esan justo igoeran, berak esatezean Ainhoa hain poliki ezin gera jun, ze ni hankak osten nahi zaizkit, eta nik esaten nio, azkarro ezin dut, eta olako momentuak nik uste normalak eta gaina sanuak diala, baina harremana izan da, parrein dugu, negar ere bai, ze ordu asko uki ditugu elkarri gauza kontatzeko alzutonduan egon geranean, oso politxa hori izan da, politxena, ze alde batetik, errespetuare ematen du, azkenean 5 pertsona, bakoitza bere errealidadetik, olako erronka polit baina zail batera, mendixa gainean nahiko estremoa da, bizi dituzu egoera politxa bai, baina oso zailak eta gogorrak ere bai, eta errespetua ematen zian, baina alde hortatik izan da, erabat baikorra, eta gero, lekua, pixkat ezagutzen nuen, oindala 2 urte egon nintzalakoan Everesteko karrera itzen, baina oinez jutiak eta trekinean niretzako izan da zoragarrixa.
eta hango herriskak pixkat ezagutu, eta gero mendixa bera ikusgarrixa, baina egisa da, igoerako 2 egun horietan, alako altuera zan, hain gutxe klimatauta, eta niri alako golpia eman zian, 2 egun horiek dazkat pixkat lausotuta bezala, oso askar pasau zian sentsazioa bezala dakat, eta gero geisten hasi ginean, da argazkixa berriz ikusten, hasi nintzen konturatzen, ostra, nun egon zera, ez? Batzuetan atzera behiratu beharra dago ere bai, baloratzeko nun geunden eta zer egin dugun, ez? Zentzu horretan, uste dut Instagramen irakurtzen izula nola zuretzat Himalaian egotia hilabete batzu lehenago ezen duela sinisten edo, bueno, oso urruti ikusten zen duela, ez? Bai, eske aurten, pixka komentatu dizut, urtean niretzako nahiko konplikaua izan da. Juna horretik lagun batek esan zian, haino, akordaun nola hasi zenun urtia, ez? Kirofanoan hasi noan, topatu zidatelako bulto txiki bat, niretzako izan zen demaseko sustua, gero gisa da, ez ere zian, interbentzio baten gelditu zen, baina prozesua azkenean korapilatxua eta jartzen zaitu ez, zuzaude zure munduan sartuta, zure egunerokotasunean lana, familia, kirola, lagunak, eta batean hori da, eten bat, frenazo bat bizitzan, eta jartzen dizkizu oinak lurrian, da esaten duzu, ostra, biziduna naiz, baina auskorra ere ba naiz, ez? Eta orduan niretzat, ni gaina bastante hipokondriakoa naiz, buelta asko emate dizkiot gauzeri, eta izan zen, ostiako bat, hitza hola da. Iaz hasi nintzen gai honekin urritik, eta gauza bat bai dakat, olako zerbait sortzen zaidanean, edo olako arazo bat, edo niretzako oso garrantzitsua dana, lehentasun jartzen dut, pentsatzen jendea asko kingo duela, baina eske ni teneiz igual pixkat obsesionau. Eta ja, hortan fokalizauta, beste gauza asko alboratuta, eta orduan iazko urritik, abenduan operatu ninduten, gabon guztiak urtarri hasierar arte bajan egon nintzen, eta egia esan, operaziotik atera nintzen oso pozik, baina gero, udaberrira arte, gora bera asko eukin ditxun, retentzio handixa eukin nuan, zorabioak ere bai, ahuldade handixa, orduan zan medikuekin egon, ez dizugu ezer ikusten, alde alternatibotik jun, nik asko sinisten detela hortan, elikadura, por supuesto, aspalditik aldatuta dakatela. Oso konplexua izan da alde hortatik, eta nire ilusioa zen, ja ondo nao, mendira hasiko naiz juten, lehenengo inoez, gero korrika, eta, korrika hasi nintzanean ere, nitxun irtera batzu lagun min batekin, eta ondo sentitzen nintzen, baina igual urrengo 2 egunetan sekulako bajoia. Orduan, esaten nuen, berroni buelta ematen diodan, ez? Eta zenbat kostatuko zaidan. Karo, jendeak ikusten ninduan oinez edo mendian karakaten, baina gero prozesioa barruti daramazu, eta niretzat izan da oso gogorra orduan. Bapatian, nutrizionista batekin nabil fisio bat oso zona konfiantza handia dakatena berakin, lagun bat ere dakat psikologoa izugarri laguntzen diana, eta gero beste guztiak, ez? Familia eta lagula baina. Hoi edian nire oinarrixa eta adibidez ekainean junintzanean neska honen gana eta nutrizio aldatu zian da 2 astetan ja nabaritu nuan txispa bat eta benetan hasten nintzala zorabi horiek eta ja atzian uzten eta huldade hori, hori izan zen kristo zubidoia, eta bai hasi nintzen Pirinotara juten, pixka gehiago korrika egiten, ja ikusi nintzen ondo udan, iraian ere bai alpetan, eta ja pixkat mamu hori atzean uzten, ez? Baina egisa da, alpetatik buelta hon nintzala, eta ni holakoa naiz, egun baten esnatu nintzen oian, da zanan, eske zer gai gehiago nahetin aurten. Mendi, handiren bat, ilusioa dakata aurten zeo zeiteko, eta hasi nintzen begira Himalaiako mendiola niretzako eskura egon daitezkenak, laguna askatere bai gidarixak, eta bereiekin asko hitz egin da, eta beste lagunen bat egon dana eta berakin hitz egin da ere, eta 2 asten kontuan montatu nuan taldea, honi esan nion, hau animatzen zen, besteak deitu zian lagun batek, igual Kilimanjaro, ez utzi Kilimanjaro datorren urterako, Nepalea goia, ez da benga, eta 5 laguneko taldea osatu genuen orduan, izan da azkarra eta aldi berian, urtean nola hasi nuan oso presente daka, ze gaina oin izango da urte bete operatu nindutela, eta hola amaitzia, ez nuan ni, barkatu. Ez nuan inundik ere espero, inundik ere. Hor, pare bat kontu, ez? Alde batetik menditerapia, esaten dio zuzuk ere bai. Nola laguntzen duan batzuetan, naturan egotiak, kirola egitiak, norbera ere pixkanaka hobeto egoten, ez? Eta gero, helburu edo erronka bat eukitzia, ez? Alberto Inurrategiri irakurtzen nion aurrekoan, nola erronka pixkat komplikatu bat eukitzia
lagungarria izaten dela batzuetan, norbere burua pixkat ere gehiago soka tenkatzeko, ez? Orduan zuretzat izan zen pixkat erronka pixkat, konplexu bat edo? Bai, menditerapian esaten desuna era bat, ni beti izaten den, nik Arakatera igotzen nahi zenean, beti jeisten naiz etxera hobeto. Batzutan igoko naiz oinez, beste batzutan korrika, beste batzutan gelditu iten naiz ezin detelako, batzutan ondo sentitzen zera, hotza kasu, edo nagia beti, eta pereza beti, zedan hori kostatu zaigu etik ateratzea eta gure erosotasun zonatik irtetzea, baina ni beti bueltatzen naiz hobeto. Orduan, ja horregatik bakarrik, niretzako menditerapia da, ni mendira joeten naizenean, beti sentitzen naiz askoz hobeto. Orduan, ni konturatu nintzen txikitatik gustatzen zain mendixa, nire guraso badakite, eta gero kirol asko indo, bizikletan, korrika, igerian, eskalatzen ere hasi naiz pixkat, eskiatzen ere pixkat, baina nire gustatzen zaidana mendian egotea. Orduan, oindalaia urte batzuk esan nuen, hau da nire bidea, hau da nire gustatzen zaidana. Era batera edo bestera berdin dio, askar, korrika, eskalatzen, sokakin, sokagabe, baina mendira jutea. Eta nik nire lagun psikologo ni esaten diot, eske, juten nahi zenean 15 egun edo astebete edo esan jarraipen batekin mendira, orduan funtzionatzet onduen. Burua orduan onduen, elikadura onduan onduen, loa ere bai, komunera ere, esan dana alineatzen zait hor, eta orduan eske, ez hori da, eta erronkan esaten una baiera bat. Adibidez, konfinamenduan, jende askontzako oso gogorra izan zen, niretzat beti esaten dut opari bat izan zala, ze gauza asko nitxunak ordura arte ditzen, ez? Irakurri, meditau, yoga, ariketak etxean, eta batez ere lasai egon. Eta asko aprobetxatu nuen hortarako, ikusteko ze ilusionazkan, argazki pila bat alpetakoak ikusteko, dokumentalak, honi galdetu, bestiari galdetu, nire zerrendatxoa hain ilusioena, eta nik konturatzen nintzen, eske lagun honek psikologoak urkok esaten dit, visualizatzean dogunean gustoko hori, gorputzak eta buruak erreala izango alitz bezala bizi dute, eta guri igual iruditzen zaigu tontakeri, baina eske, endorfina horiek eta hori dana sortu itxen da, eta ilusio hori eta motivazio hori, eta nik hori konfinamenduan konprobatu inoan, egiazta hori inoan, eske gola esan, ni ikusten nintzen posik eta nire txeko sofan edo oian neuan, portatilakin, edo idazten, eta nire ilusio horiek realak izango alia bezala bizitzen, eta, de hecho, urko ezagutu nuenean, berak esaten zian, ziklista asko egiten dietela, nire izan zian, zudakasun beldurreztenikoa, zen oso urduri jartzen nintzen lasterketetarako, inbea dezu hori ariketa bat aurretik, eta da, visualizauzu lasterketan nola jungo zeran, oin ondo, oin pixkat okerro, oin nekatuo, oin aujan behar dut, eta visualizatze horrek, buruantzako da gero, iristen danean momentua ezagutuko balu bezala. Niri lanian ere hori gertatzen zait, zuzeneko, egunero isaitzen ditu zuzenekoa, baina egunero da erronka bat. Baina nire buru askotan jartzen dut momentu hori visualizatzen, eta orduan ja iristen zanean kamara aurrera, bertigoa beti ematen du, baina ez horren beste. Eta pixkat egoera zai horiek gainditu izanak, orain pixkat atzera begiratuta, etorkizunerako ematen dizu beste indar moduko bat jakitea, pasatu dituzula zure momentu hobiak eta txarrauak, baina indartsuago egiten zaitzuela iruditzen zaizu? Bai, eta ez betxu, nire aitak ikusi nagoenean adibidez oso harremanestu dakat gurasoekin zorionez, eta izpakin nire bai, nire oinarrixa beraiek dira, ikusi nautenean momentu bajuren baten ez, ebakuntza nahi izan den moduan, edo, euki ditxun dere gora bera sentimentalak edo lanekuak, aitak esatezian baina ez detu lertzen. Kebrantau eso zindezu, kriston eguraldi txarrakin, eta oin honen gatika nola, edo igual, hiru handiak, hain gaizki paso dezu, baina indezu, bukatu dezu, eta oin honen txikikeri honen gatik ez, ordan bai eta ez, egisa da, gustatzen dela gogoratzia lehen esan detena, ze gaizki pasau deten edo ze beldurreuki ditudan ikusteko gainditu detela. Baina horrek ere ez gaitxu itxen, esan nik operazioa eta gero esaten noan, oin hasiko naiz bizitza baloratzen, bai, eta bizitza bizitzen, bai, baina gero, bueltatzen zeraia ere neurri baten lehengora, Egisa da, kirolak niri behintzat ematen diana da sufritzeko gaitasuna. Eta ni beti izaten dut zaila gustatzen sufritzea. Baina konturatzen zera, kirolik itxen den ez duan jendiak, beste sufrimendu batzuk dauzke, hori danok bezala. Baina kirola bai ematen dizu, ostra, gaizki nao, baina aurrera nua, eta benga, pixka gehiago, eta saiatu ingo naiz behintzat, eta askotan dakazu hotza, loguria, gozia, nekia, berakua, mina, eta
eta ez dakit nondik ateratzen duzu indarra, edo ingurukoek ematen dizutelako, eta itxen dozu. Eta nik uste dut horrek, alde horretatik, bai, gero bizitza, eguneroko bizitzarako laguntzen doala. Ni behintzat, kirola laguntzen dit, ni juten naiz lanera, posarren. Asko gustatzen zainen lana ere, suertia dakat. Baina juten naiz posarren, goiza dakatelago niretzako, eta indetelako. Gaur hau edo bixar bestia, baina... Bai. Eta hor, inguruak, esan dozu, zure familiak, inguruan daukazun beste ekipo horrek ere, ze punturaino lagundu zaitu horrelako egoera bati buelta ematen? Edo pixkanako hobeto egoten? Jo, eske niretzako nire gurasoetan nire izpatia, esatizut, oinarrixa komentatzen diet dana. Eta gero aldi berian askatasuna dakat, esan ni badakite beraientzat ni Himalaian egon naizenean kezka bat izan dela, ze gero gaina nian emanean saiatu naiz zelarazten hori, baina porteadore bat hil zan altura jota gu ondo errefugixuan, erreskate bat egon zan eguraldi txarrakin bi mendizale desagertu zialako, klaro, niri lagun ematek idatzi zian Twitterren eta ibiltzen dianak, zorionez nire amak eta Twitterrez dut erabiltzen da ez dut ikusi, baina jo, gero konturatzen zea, karo, eske Himalaian nao, oso urruti nao, mendia hundixa dia, eta bueno, hau ez da Everest, baina hemen ekaitza sartzen bada ere, la hemos liado. Eta esan babesa ematen diate, ze berei badakite hau dela nire bizitza, baina gero ere, kontziente naiz, ez naizela pertsona bat hilabete badi joan ara eta egoten dana errespeto guztiekin, zehola dago jendea, baina nien naiz holakoa seinalerik egaman gabe, edo ni 2 egunetik behin, esaten nien laguneri, nik 1000 rupia pagauko ditut, wifi xana eteuki, gurasoeri bidaltzeko apare bat argazki eta mezu bat. Ordan nire gurasoak eta lagun minak ere, lagun min asko dazkat, hori sekulako suertea da, urtien poderi euskun naiz konturatzen, bai, altxor bada niretzako, eta hori danak hor egon dia babesa ematen eta kezkatuta. Neri beraiek ematen diate bultzada eta ebakuntzan gaia iritsi zanean, hor konturatu nintzen, zenbat jende, igual ez nuan pentsatzen gertu nakala, jo, eta nola zenbat bolkauzian, eta bai, niretzako egitza zen gainera, ni bete esaten, ni oso zoriontsuan naiz mendixan eta itxeoten guztiak, baina ezin bat konpartidu, ez da gauza bera. Isolatuta ezin gara bizi, ez? Gutxienez ez du postasunik ematen. Ni ez. Asko posten naiz. Menditerapiak ere jarraitzia laguntzen, eskerrik asko zure bizipenak partekatzearen. Eta jarraitu edukitzen ere bai horrelako helburuak. Eta inbidia ematen ere bai, Himalaiakin eta beste mendidanekin. Ni beti esaten dut gainera ez dagoela Himalaiara jun beharrik. Ni nire mendikutxunak Karakate eta Aizkorri, oporretara juna horretik eta oporretatik bueltan beti jun behar naiz Aizkorria edo beti juna eta Aizkorria, gero Pirineoa eta txoratzen hau Alpekin. Zedia, neurriko tamainako, mendia hundixa dia, baina ez daude hain urruti eta hor dazkat ilusa hundixenak. Himalaia bai ikusiet oso hundixa dela, oso hundixa dela, eta gauza txiki bat itxeko, 15 egunetan pasado egun guztia pasau behar bada, ez dut imaginau nahi 8.000 metrora, baina bueltatuko naiz. Eta ikusi dezagula. Eskerrik asko, Mikel. Eta kontatu. Eskerrik asko. Esker. Zeuri.